Baino jai duzue, erregimena kanporatzeko pres gaude. Aspaldi ikasi bai genuen, ogi gogorrari agin zorrotza. Por eso hoy se lo decimos alto y claro, señor Esparza, agur UPN. Sumiso nahi gaituzue, txontxongilo bagina bezala. Maletak autobus geltokietan kokatu dizkiguzue. Baino gazteok, soilik maleta horiek erabiliko ditugu oporretara joaten garenean. Hemen, bizi, ikasi eta lan egin nahi dugu. Eta horretarako, gaurdanik leioak zabaldu ditugu. Eta Euskal Herria Bilduk lidergoa hartuko du noski baietz aldaketa prozesu horretan. UPN eta PSNren erregimenarekin bukatuz. Pausuz pausu, herriz herri eta udalez udal. Definitiboki bukatu da erregimenaren aroa eta herritarren aroa astear dago. Euskal Herria Bilduk ez dut zalantzarik, ez dudarik. Honetan, prest gaude erronkari heltzeko. Bai parlamentutik, zein gobernutik. Gizartearekin bat, pertsona, eragile, sindikatu eta taldeekin batera. Nafarroa aldatzeko, denon artean. Lehen esan den bezala, bi aste ditugu aurretik, kalean irabazitakoa, instituzioetan, Nafarroako gobernuan egi bihurtzeko. Aldaketa, erreala da, inork ez du ukatzen jadanik aldaketa posible izango deni. Azken pausoa falta zaigu, datorren maiatzaren 24an eginen dugun pausoa. Aldaketa badator, eta orain guztion lana izanen da Nafarroa berri hori eraikitzea. Guztion artean, guztion dako oinarri sendoaz jarriz, benetazko aldaketa sakona lortzeko.